Gaurkoan Angel Rekalde dugu hemen, Navarraldeko zuzendaria. Ongi etorri, Angel, zer moduz? Ondo, gustora, beti bezala. Igande honetan, noaingo martxa duzue, eta gero noaingo aste kulturala, zenbait hitzaldi ezberdinekin. Eta, konta iguzu pixka bat zer den? Urtero egiten dugu olako, noaingo batailaren oroitzapena, erabiltzen dugu memoria historikoa pixkat bultzatzeko eta gai desberdinak mahai gainean jartzeko. Guretzat, noaingo bataila izan zen erreferente nagusi bat gure historia. Jendea, anekdotak, pasadizoak, gertaerak gogoratzen ditu edo ezagutzen ditu, adituenak edo interesa dauzkatenak. Baina hau, importantenetako bat eta ez du ezagutzen. Nafarroa inbaditua izan zenean, eta, Albako dukea, eta hori ezagutzen dugu, 1512an, baina jende ezagutzen ez duena da, 18 urtetan edo hor, nolabaiteko gerra, bere goraberekin eta hori, baina nolabaiteko gerra izan zela. Eta gerra hortan gauza asko gertatu zirela, ez? Hiru saiakera nagusiak izan zirela independentzia berreskuratzeko, erresistenzia handia, errepresio handia, eta momentu zehatz baten, justo garai hartan, 1521 batean, Gaztelan nolabaiteko matxina izan zen, komuneroena, eta orduan Nafarrak aprotxatu zuten beste saiakera bat egiteko. Saiakera hori izan zen nagusia, potentena, moitu zuten bere indar guztiak, aliaduak, voluntarioak, eta iparraldetik armada bat Asparroz generalekin, Asparroz frantsesa zan, eta aliatua etorri zan, baina egia esan, ez zuen berak herria askatu edo liberatu, baizik eta herri bakoitzean populazioak matxinatu eta liberatu zuten, bai Zangozan, bai Tuteran, bai Lizarran, bertako jendea, Iruñean bertan. Kriston altxamendua izan zen. Orduan bolondres pila muitu ziren. Indar guzti horiekin, askatu zuten lurraldea, Logroñeraino llegatu zen, hori eztabaidagarri izan zen, ze puntoraino Asparroz horrekin asmatu zuen edo, Asparrozek, baina gertatu izan zen, Gaztelan, komuneroen matxinadak menperatua edo kontratua izan zenean, armada osoarekin etorri zirela, gehi matxinatuak. Eta matxinatuak jarri zituzten lehendabiziko lerroan. Orduan, bi armadak topo egin zuten noaine, Euskaldunak, Nafarrak izango ziren, 8.000 ingurun, eta espainolak, komuneroak barne, 30.000. Izugarri izan zen, eta Nafarrak galdu zuten, kriston triskantza izan zen, esaten zuten 5.000 gizon hil zirela bertan, noainen, eta gero, hori, galdu zen batalla hori, eta gerran hori jarretu zuen. Amaiur, Hondarribin, beste matxina, beste saiakera bat, baina benetan indarra galdu zen noainen. Estaduaren indar guztiak antzuden. Aliatuak, bolondresak, nobleak, jauntxoak, danak. Eta atera ziren batzuk eta hori, baina indarra hor galdu zen. Hots, independentzia hor galdu zen. Estrategikoki esan dezagun. Gero, oraindik gerra jarraitu zuen, eta, gertaera internazionala, diplomatikoak, eta barrez, eta gero esaten dut amaiur, eta hori, ondoren izan zen. Baina indarra galduta zagoen. Hor galdu zen gerra. Horregatik, datu hau ezaguta errazteko edola, urtero egiten dugu olako ekitaldia. Alde batetik martxa, eta beste aldetik bestelako gaiekin eta hori, hitzaldi zikloa, aste kultural bat, hori da, gutxi gora. Momentu garrantzitsua gure lurraldeko historian. Eta gure etorkizunerako nagusia izan zen klabea. Eta urtero gainera gai ezberdinak ere aukeratzen dituzue, aurten Catalina Foixko erregina, batzutan azkenengo erregina deitu izan dena, Nafarroako... Ez da oso zehatza, berez Nafarroan oraindik, Gaztelak konkistatu zuen, hegoaldekoa, Nafarra garaia gaur esaten duguna, Pirineoraino. Pirineetatik gora jarraitu zuen independentizaten 100 urte gehiago. Orduan, erregin gehiago izan ziren, baina han. Orduan, hemen esan daiteke Nafarroa garaiko azken erregina.
Baina gero oraindik Blanca de Navarra, Margarita de Angulema, eta bar, oso figura gainera oso ezagunak, oso importanteak Europa mailan izan zirenak. Baina hemen ja gaztela nagusi. Eta aurten gai hori aukeratzea bere urteurrena delako, bere heriotzaren urteurrena delako, ez da? Eta baina horretaz gain ere, Nafarroako defentsaren gazteluen suntxikera ere aukeratu egin duzue. Bai, guk gaur aurten markatu dugu eslogana, gure memoria, gure ondarea, gure memoria. Azken finean lotzeko olako referentziak, memoriazko referentziak baita ere gure ondarearekin. Azken finean gure aberastasuna da, gure ondarea. Eta ondarea gizarte egiten gaitu, ez? Egiten gaitu daukagu hor lurralde bat, dauzkagu monumento batzuk, daukagu gure kultura, gure hizkuntza, guzti hori ondarea da. Bai, ondarea eta gizarte egiten gaitu, gure kultura eta dena, hor inmateriala, beste batzuk, materialago, lurraldea edo monumentuak eta hori. Eta askotan ez dugu baloratzen, hori galtzen badugu, gizarte bezala ere ahultzen garela, eta desegiten garela, ez? Eta, bueno, memoria berreskuratu behar da, ezagutu behar da, bestela gizarte bat, hori ez, ahazturan oinarrituta, ez da gizartea da, erabiltzeko oso tresna erresa, ez? Eta, bueno, plano hortan, memoria ondare gisa, pixkat, mahai gainean jartzeko, ekarri ditugu olako datu desberdinak. Alde batetik, erregin bat, azken finean erregin argu ez dira erregen zalekoa. Batek bezatu du, hauek erreginak etzen ari dira, erreginak eta erregiak eta hori. Ez, baina erregin batek daukana da, herri bat ordezkatzen duela. Eta adierazten du herri hori soberania daukala, independiente dela. Badaukala lurralde bat, badaukala bere barnean defentsarako gogo bat, borondatea, badaukala identitate bat, kultura, hizkuntza, herri bat, normalaz, osotasunean. Eta hori ikusten da, hori, erregen personetan, besteik ez. Eta garai hartan horrela antolatzen ziren gizarteak eta horregatik nahi dugu esatea. Herri hau, Nafarroa garai hartan independente zen, estado bat zen. Eta gainera, estado modernoak olako herrietatik ateratzen zen. Egia da hori ezala estado moderno bat, ze ondoren gauzatu dira, baina garai hartan baldintza guztia zeuzkan izateko. Hori da kendu digutena. Hori mahai gainean jarri nahi dugu. Eta bigarren aldea, da esan dezuna, gazteluna. Hori nabarmenago da ondaren aldetik. Garai baten, gaztelu batzuk ziren, oso lotuta gure kulturarekin, gure defentsarako sistema defensibo bat, militarra nola baita ere lehen esan dizudana, defentsaren borondate batekin lotuta, herri bezala, gure defentsarako. Ez ziren, gaztelu gehienak ez ziren jauntxoena edo nobleena, baizik eta erregena, herriena, estaduarena, eta suntxitu zizkiguten. Zergatik, ahultzeko, menperatzeko, eta bar. Bale, funtzio militarra zeukaten. Baina gaur egun bazoaz, loirara, edo bazoaz, ez dakit Renaniara edo, eta ikusten dituzu kriston gazteluak. Beraientzako altxorrak dira. Beren hortasuna, turismorako, identitaterako, plano guztietan altxorra dira, ondarea da. Eta ondare material hori, kentu zizkiguten. Pentsazazu, esaten da, Nafarroan, 100 gaztelu izan zitezkela. Pentsazazu ze izango zen, herri bakoitzean, olako ondarea ondo zainduta, ondo babestuta, ondo jarrita, eta jendea ikusita. Eta hori nola izan dugu, ze izan gehan, eta bar ez. Hor daukazu, herri baten nortasuna. Hori kendu digute. Hor ikusten da, ondarearen balorea, eta gure kasuan, zentzu negatiboan, balore eza. Hori da. Eta hori izan zen, justo orain dela 500 urte, egia da aginduaren, Cisnerosen aginduaren fetxa urte bat lehenago izan zela, baina gero hori betetzen juntzan fetxa hauetan. Orduan, orain dela 500 urte, gure gaztelu horiek suntxitu zizkiguten. Eta guretzat oso galera tristea. Horregatik oso ondo dago egiten duzuena, hori guzti hori birgogoratzea igande honetan eta aste osoan zehar. Eta urtero egiten duzuen zerbait da lasterketa, martxa bukaeran, ere 1521ean gertatu zen bataila,
berriro ere, bueno, errepresentatzea, ez da? Bueno, egiten da, bueno, aitzakia da, baina egia da, eszenifikazioa egiten dela, martxa egiten da, jendea hurbildu, jendea erakarri, eta horretarako dago martxa bat. Martxa bat lehen, beste baldintza batzutan egiten zen hasieran Iruñetik jun, eta han omenaldiak etzen Jose Ulibarrenaren monumentoan, ez? Nahingo, batailan hildako soldaduei, soldadu nafarrei. Omenaldia. Gero aldatu denun zentzua eta egiten zen alderantziz. Handik atera eta Iruñean ikusgarriagoa izateko. Jendea konturatzeko, bestelako, baina azken finean zentzu berarekin. Orain pentsatu dugu, igual egokiago izan daitekeela, bertan egitea mobida guztia, ez? Eta orduan, orain martxa egingo da. Igandean, 11etan hasi Noaingo plaza baten, Noaingo batailaren plaza, ondo dauka jarrita izena, handik atera eta getzeko monumentora hilo. Han, pregoilaria, dantza, omenaldi bat, lore sorta eta hori, diskurso batzuk, eta gero berriro herrira bueltatu. Han, zuk esaten zenuena, antzeslana edo egingo dute, personai batzuk, erregina bera hor, eta hori ez, antzerki txiki bat, eta gero bazkari bat. Bazkari bat. Bai, beti, giro ona mantentzeko. Eta edo nor joan daiteke. Hori bai, reservatu behar da, toki gutxi dago, bertan egingo du, getzenea jatetxean, eta Navarraldera deitu behar da, edo webgunean sartu, eta izena eman, eta hori ez, plaza eskasa daudelako, eta erdia baino gehiago reservatuta dagoelako. Martxa orduan, igande honetan, 11etan. 11etan. Eta gero omenaldia, ordu batan, eta ordu bitan bazkaria, Eta gero hitzaldi ziklo bat, astean zehar? Bai, normalean egiten dugu alderantziz, hori prestatzeko eta girotzeko hitzaldi zikloa. Aurten fetxak oso gaizki zetozen, suertatu dira asteburu bat, San Juan, ez dakiz zer, sartzen zinela hurrengo asteburuan, uztailean eta San Fermin jaiak gertuta hori, eta azkenean pixkat aldrebestu da antolakuntza. Eta egin duguna izan da, igandea martxa eta gero astea ondoren. Eta, hitzaldi ziklo bat, oso interesantea, aurten suertatu da figura gehienak historialariak direla, eta alor desberdinak, jorratuko dute. Alde batetik, adibidez, Xavier Irujo, etorriko da, historialaria, Renoko Euskal Estudioen zuzendaria dana, eta hortan, bera momentu honetan zentratuta dago Gernikaren bombardaketan. Bera kriston lana egin du ikertzen eta hori, Gernikaren gezurrak gehien bat hori da gaia, eta zenbat gezur esan dira, eta nola manipulatu da gaia, eta bera, azaleratu ditu, gertaera, nola gertatu zen, gezurrei buelta ematen, eta oso gai interesantea, orain aurten betetzen dira 80 urte hori gertatu zela, bere garaian oso importante izan zena, Gernikako bombardaketa, ensaio bat izan zela, gero Gerra Mundialean alemanek ze egingo zuten, eta ez bakarrik alemanek, ze ondoren bestelakoak egin zuten, nola herriak eta populazioak bombardatu zirela, eta ensaio egin zen Gernika horregatik. Eta hori da gai bat, besteak igual gehiago zentratuta Nafarroaren giroan edo egoeran. Alde batetik Mikel Soraurenek hitz egingo du Nafarroa bere simboloa, bere imaginaria zer diren eta nola dauden gauzatuta. Iñaki Sagredo gazteluen gaiarekin, bera aditua, kriston lan egin du, memoria hori berreskuratzeko datuekin eta tokiko mapa eta oso zentzu hortan kriston lan egin du memoria guneak finkatzen. Alboradotek ikerketa egin zuen Catalina de Foix figuraren ikerketan, bera gainera kurioso da, esaten du bere garaiko hartu behar da, anakronismoan erori gabe, baina erregina bai, baina feminista, emakumea, ama, oso figura importantea, baina feminista niri kurioso egin zait, eta interes daukat baita ere gai horrekin, ez? Eta azken hitzaldia izango da Pello Monteanorekin, ikusten dituzu, historialariak punta-puntakoak direla, eta Pello Monteano momentu honetan ari da, publikatu du liburu bat, konkistaren garaian, Nafarroan euskara ze egoratan zegon, ze puntoraino erabilia zen, edatua, eta bar.
dato asko oso interesantea. Bai. Hortan ere gezurrak kontatu dizkigute. Ez bakarrik Gernikaren kasuan, baizik eta euskararen alorrean gure ondarea, euskara ere gure ondarea da. Eta ze puntoraino galera izan da konkistaren ondorioa, ez? Oso interesantea gaiak. Bai, oso interesgarria. Hitzaldiak, zibikanen izango dira? Bai. Ze ordutan? Zazpitan, ez dago misteriorik, sarrera librea, eta, gaiak oso interesanteak, eta, ez dakit nola esan oso pozik gaude, jendea hurbiltzen bada, eta, parte hartzen du gurekin, hori da publikorako. Eduki oso onak dituzue, orduan segurazki baietz. A ber, gizu batzutan triste izaten da, kriston programa antolatzen dezula eta gero futbola dagoela. Gure gizartean hori gertatzen da, eta beharrezkoa da olako gaiei heltzea, ez? Azken finean, ez da gurea delako, noski gurea dela, baizik eta gu garela hori, ez? Azken finean, ondarea eta gar oso lotuta dago gure gizartea nola egiten da, nola egituratzen da, nola egiten dugu gure etorkizuna, eta hori ez, kontzientzia hori landu behar da. Angel, mila esker etortzeagatik eta guzti hau antolatzeagatik. Zuei eskerrak, holako aukera emateagatik, hori zabaltzeko, azken finean gure muga izaten da hori nola plazaratzen dugun, ez? Eta, eskerrak zuei. Beste bat arte, asko.